Debagoienean egina saioko atal berri honetan gaurkoan Antzuolara gerturatu gara, erreka, enpresia hobeto ezauketako. Kasu honetan Antzuolan plastikogintzari zuzendutako fabrikia dakoi eta erreka hobeto ezauketako eta hemen zer egiten den hobeto ezauketako etorri nirekin. Esan bezala gaurkoan Antzuolara gerturatu gara, Debagoienean egina saio honetan, erreka enpresia hobeto ezauketako, izenez ezaguna Debagoienean erreka, baina bertan zer egiten den eta erreka nondik datorren hobeto ezauketako, bertako lehendakarixako gurekin, Kepa Belaustegi. Kepa, esan du erreka ezaguna Debagoiena bailara honetan, baina nondik dator erreka, noiz sortzen da? Egunon, eskerrik asko gurekin izateagatik, hemen Antzuolako gure zerbitzu orokorretan. Matxarreka gauza asko egiten digu matxarrekan, da ulertzeko pixkat historia ikusi behar dugu, errepasotxo bat egin behar diogu. Ze negozio desberdina dauzkagu, bailara honetan 3 fabrika daude, bata hemen Antzuolan gaur ikusiko duguna, eta beste 2 Bergaran, San Juan auzoan. Sortu zen matxarreka 1971 Mazterreka kalean, Bergaran, eta sortu zuten 5 mutil gaztek, 8-15 urte bitartekoek, eurek tailer baten lan egite zuten, da pentsatu zuten, ikusi zuten eskaria, torlojoen eskaria handia zela, sasoi hartan, da ilusia zeukaten proiektu berri bat hasteko, eta sortu zuten tailerez matxarreka deitze zena urte hartan, 60. hamarkadan hasieran. Eta 2 urte beranduago kooperatiba bezala osatu zuten, edo bihurtu zen kooperatiba bezala matxarreka. Handik 4-5 urtera etorri ginen, edo ikusi zuten lekua behar zutela eta matxarreka Antzuolara etorri ziren garatzera euren aktibidadea. Orduan ziren 57 pertsona. Oraindik ere 60. hamarkadan gaude, pentsa noizko kontua diren, baina orduan hasi zen matxarreka definitzen duen elementu bat, da diversifikazioa. 1978an plastiko arazotxoa sortu zen, bezero batekin, eta diru ordaindu beharrean faktura, makina bat eskaini zigun, ordain sari bezala, eta matxarrekak bertako mentalidadea, ulertzeko ordungo mentalidadea eta orain ere jarraitzen duguna, erabaki zuen makina hori erabili eta plastikozko piezak egitea. Makina horrek balio zuenerako erabiltzea. Eta hortik hasi zen diversifikazioaren lehenengo etapa. Plastikogintza negozio bezala sortuz, orduan takoiak, emakumeentzako oinetakoen takoiak egiten hasi ginen. 87an sortu zen automatismoen negozioa, garajeentzako motorrak eta horien sistemak, automatikoki irekitzeko sistema garatzen hasi ginen, diseinua eta fabrikazioa, hementxe, orduan hementxe egite ziren, eta handik urte batzutara oinezkoentzako ate automatikoak ere negozio barru hortan edo mundu hortan hasi ginen desarrollatzen. Garatzen soluzio batzuk, bezeroentzako, farmazientzako, gaur egun enpresa handientzako dauzkagu soluzioak, euren beharretara egokituak eta zerbitzu hori ematen dugu. Ez bakarrik produktuak, ohiko produktu katalogokoa, baizik eta produktu batzuk euren beharrei erantzuna emateko preparatuak. Noraino egiten da erreka? Hor 80. hamarkadan sortu zuten, gure aurrekoek esan dugu 3. negozioa. Gero 80. hamarkadan egin zena zen garatu.
eta zen ikasi, teknologia berrietan ikasi zen, lankidetza harremanak izan ziren, adibidez, torlojugintzan Alemaniako Junglebot enpresa ezagunarekin, eta horren ikasiarekin sartu ziren merkatu berritan, eolikoan adibidez. Eta hor, izugarrizkoa hazkundea izan genuen, produktu sendoagoak egiten ditugu, balio erantzi gehiagokoak, eta beste negozioetan beste garapen bat izan zen, baina dena batera hazkunde baten. Eta 2000. Urtean izan zen guretzat 2000. Hamarkadak, lehenengo bi hamarkadak internazionalizazioarenak. Eta hor Mondragonekin joan gara, aipatu behar nuen baita ere, Caja Laboralekin 60. hamarkadan bukaeran akordio bat sinatu zuela Matzarrekak, beste kooperatiba askokin batera, Bailarako kooperatiba askokin, eta horrela lagundu digu finanziazioan, orain Mondragon baliokide den funtzio hori egiten, eta internazionalizazioan eurekin joan ginen. Da horrek zertan lagundu digu gehiago diversifikatzen, bezero gehiago urrutirago heltzen, eta gaur egun munduko 5 kontinentetan saltzen dugu gure produktuak eta zerbitzuak. Bada negozio bat, ate automatikoena, gehien bat nazionala dena, uneko 30 esango genuke, eta uneko 30 esportatzen da, baina beste bi negozioak, printzipala direnak, bai torlojugintza eta bai plastikogintza uneko 80 edo gehiago esportatu egiten da. Europara, Ameriketara, gehien bat, eta baita ere hasi gara, Afrika eta Asian eta Australia edo Ozeanian saltzen. Mila esker errekapitin bat guri eta Debagoienako ikusliari kokaketiatik, zer dan eta nondik datorren, plastiko gintza ipatu duzu, automobiletako piezak eta automobilentzako piezak eta egiten duzuela hemen, Antzuolan kasu honetan, ondo pentsatzen basatzu ikustera joango gara zela jendean. Eskerrik asko, etorri. Esautu du pile bat erreka nondik datorren, zer egiten dagoen, kasu honetan esan du Antzuolan gauzena eta hemen plastiko gintza egiten dagoela, makina singuratuta gauz eta hobeto jakiteko makina honek egiten dagoen gurekin Joana Ibarretxeaku. Joana, eskerrik asko, zuen bihotzera edo sartzen izteiatik. Hemen ikusten duen makina honetan hobeto, esplikau aldozu zer dan egiten dena ikusliantzat edo? Bai, egunon danoi, bai. Da, egia esan guk hemen plastiko gintzan egiten duguna da batez be automozioarako plastikozko pieza. Pieza horiek normalean ez dira estetikoak, normalean funtzionalak eta strukturalak dira. Bai ateentzako mekanismoak eta abar, bai. Esate baterako makina honetan olako pieza bat egiten dugu. Orduan guk zuzenean egiten duguna da erosten dugun plastikoa, etortzen da olako grantza forma batean, bai? Hori egokitu egiten dugu, injekzio makinetan sartzeko, eta injekzio makinean azkenean egiten duguna da grantza hori transformatu, hau da, fundidu, temperatura bidez eta abar, eta behin hori egiten dugula, fundido hori moldean sartzen dugu. Nun, simpleki azalduta, plastiko horrek forma bat hartzen duen, bai? Kasu honetan, molde honetan egiten duguna da 4 pieza atara, esker eskumak dira, eta guk ez dugu pieza zuzenean botatzen kajara. Egiten duguna da robot bitartez, robotak duen eskuaren bitartez, pieza horiek hartzen ditugu. Gero, kasu honetan egiten dugu bizio kontrol bat, hau da, pieza horietako guri interesgarria iruditzen jakun puntu bat bizio edo kamera bitartez aztertu egiten dugu. Ondo irtetzen baldin bada kontrol hori, eskuak zuzenean pieza horiek kutxetara botatzen ditu. Kasu honetan zelan esker eskumak ditugun, eskerrak kutxa baten botatzen ditu eta eskumak bestean.
eta horra amaitzen da fabrikazio prozesua. Hortik aurrera ja, etorriko litzateke paletizatua eta gero ja biltegira sartzeko produktu bukatua sartzeko prozesua. Kasu honetan produktu finala da, produktu amaitua da. Hemen injektoreek egingo luketena da tapatu, paletan paletizatu bere etiketarekin. Guk etiketetan gainera trazabilitate maila oso altua daukagu. Badakigu zein ordutan, zein egunetan, zeinek lan egin duen prozesu hau martxan egondan bitartean. Beraz, nahiko ondo lotuta daukagu. Eta, kasu honetan, prozesua apur bat berezia da besteekiko, ze bi robot desberdin ditugun lanean. Lehenengo, makinatik piezak ateratzen dituen robota dala hor gainean daukagun hori, eta bestea, bigarren hau, behin mailan kolokatu diren pieza okeiak kutxetara sartzen dituenak. Errekan talentua daukagu danin, bai bulegoan eta bai plantan. Azken finean, gure ezagutza teknikoa eta gure ekipo teknikoak oso potenteak dira, eta euren soporte behar dugu guk plantan lan egiteko, baina bestalde plantan lanean ari dan jendearen ezagutza maila eta esperientzia goi mailakoa da. Guk hemen gaur egun esate baterako plantan lanean ari diren pertsonak ez dira operarioak, injektoreak dira, eta eurak gai dira 5 makina guztiz eramateko. Molde aldaketak, prozesuak kontrolatu, materia prima aldatu, hau da, ezagutza bulegoan eta hemen bai daukagu. Eta guztion artean lortu dugu, gaur egun daukagun egoera honetan lan egin ahal izatea. Joana, mila esker errekako tripak erakustiatik. Ikusten da, produkzio mailetan altua dagotzuela, segi berdin lanien, eta hor kanpon ikusten da, 60 urte bete hola, eta beste 60 urte beteteko gai da mentzat erreka. Hortan gabiz. Eskerrik asko. Bai, zeuei.